udako istorio bat da. Atzean udaberria geratu zen, eta bere loraldi oparoak. Erlastar bat, ekilorea miatzen ari da, bertako nektarraz elikatuz. Jarraitzen duen bidea ezin hobeto antolatuta dago. Horretarako, ekilore buruan dauden lore txikien laguntza du. Lore horiek taldeka doaz heltzen, kanpoko zirkulutik hasita. Orain erlastarra esploratzen ari den zirkulo horretatik. Gainerako loreak itxita daude oraindik. Pixkanaka irekiko dira, erdigunera iritsi arte, irudietan ikusiko dugun moduan. Honela, bai landarea eta bai animalia, biak irabazle. Ekiloreak alde batetik ziurtatzen du lore gehienak ernaldu egingo direla. Eta erlastarrak bere aldetik lerroz lerro hainbeste lore bizitatu ezkero polen eta nektar gehiena aprobetsa dezake. Beste erlastar espezie batzuek ere, berdin-berdin arakatzen dituzte giloreak. Erleek ere oso gustokoak dituzte. Erle espezie batzuk bizi-bizi ibiltzen dira ekilorearen gainean. Loreetatik gertu egiten dute egan. Polen gehien dauden tokiak aurkitu eta antxe pausatzeko. Behin pausatu eta gero, azkar mugitzen dira, lore batetik ondoko lorera, eta ibilian, polen horixka metatzen dute sabelaldean.
beste espezie batzuek, aldiz, atzeko hanketan pilatzen dute polena, bola hundiak eratuta. Eta badaude nektarra bilatzen dutenak ere. Hoiek, patxada handiagorekin lan egiten dute. Elikagaia bilatzeko modua diferentea da espezie batetik bestera. Nektara lortzeko, erle batzuek loreetako petaloak saihestu behar izaten dituzte. Eta langintza horretan, polena bilatzen dute atzeko hanketan. Lore bakar batean, espezie ezberdinek topo egin dezakete. Hemen, erlea azkar eta urduri mugitzen den bitartean, sirfidoen familiako euli bat lasai-lasai ari da polena jaten lore ertzean. Erlebera, beste lore baten gainean, sastrakako kilker baten ninfa batekin topatu da. Kilker lapurrak, hanka luzatu, eta erlearen gorputzaren gainetik polen pitxin bat hartu du, eta gero jan. Erle batzuk oso trebeak dira. Honako hau, txikoria lore batean jarrita, gai da lorezil edo estambre guztiak batera besarkatzeko. Eta aldean eramango du lorearen polen gehiena. Handi gertu, erlastar bat, joetake ari da sasietako loreen nektarraz elikatzen.
Tzimitz batzuk loren gainean jartzen dira, loren nektar gozoa zurrupatuz. Sasietako loreek erruzen baten dute bai nektarra eta bai polena, insektu askoren gozagarri. Polena ugari ematen dutenez, denbora asko ematen dute erleek bilketa lanean. Sasietako loreen gainean, beste insekto batzuk ere ikusten dira. Eguneko sitsak eta kakalardo batzuk, esate baterako. Oraingo honetan, oregano loreak tximeletak erakarri ditu. Haizea dabilenean, tximeletek zailagoa dute nektarra eskuratzea. Loren gainean, era askotako insektuak pausatzen dira. Haietako askok, jangai bilari direla, landaren polinizazioa bermatzen dute.
Ezponda txiki batean, gure protagonista hoietako batzuen bizitokia aurkitu dugu. Bitartean, loren inguruan, xomorroen joan etorriak ez du etenik. Baina batzuek aprobetsatzen dute atxeden hartu eta lokuluska bat egiteko. Egun berri bat argitu du. Erlastar batek gaua ekilore batean pasa du. Gorputza hotza du. Mugimenduak motel. Goiko petaloetara igotzen ari da, lehenengo eguzkizpien berotasuna jasotzeko. Egunerokoariekin eta berak jakin gabe, polinizatzen hasi da berriro. Ari esker, bizitzaren gurpila aurrera doa. Thank you.